Kaixo, arratsalde on guztioi, ongi etorri, Eluyar Solasaldien 5. atalera. Eskerrik asko etortzeagatik, bai hemen zaudetenok, eta bai streaming bidez bestaldetik jarraitzen ari zaretenoi, eskerrik asko. Gaurko gaia, da adimen artifiziala hizkuntzan nola eman ikuspegi soziala. Eta horri buruz hitz egiteko bi aditu ditugu, gaurkoan hemen, bi Xabier. Alde batean, Xabier Saralegi Urizar daukagu, eta bestaldean, ezagutzen duzu gehienok, Xabier Arregi Iparragirre. Bakoitzari 15 minutuko hitzalditxo bat egiteko eskatuko diet, eta ondoren solasaldiari ekingo diogu. Vale? Gogoratu nahi dizuet, hitzaldiaren amaieran, galderak egiteko tarte bat irekiko dugula, bai hemen zaudetenokin, baita streaming bidez jarraitzen ari zaretenokin ere, chat bidez egin ditzakezue galderak. Hasteko, parte hartzaileak hobeto ezagutzeko, aurkezpentxo bat egingo dizuet. Bueno, hasteko mila esker, gonbidapen onartzeagatik eta solasaldian parte hartzeagatik bioi, Arregi eta Saralegi. Biak dira puntako adituak, ikerlariak, eta ziur nago oso kontu interesgarriak izango dituztela guri kontatzeko. Xabier Arregirekin hasiko naiz. Xabier Arregi Iparragirre, informatikan doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta Udako Euskal Unibertsitateko kidea da. ISA taldeko, EHUko ISA ikerketa taldeko sortzaileetakoa da, 1980ko hamarkadan. Eta geroztik, hizkuntzaren prozesamentu automatikoan dihardu, ikertzen eta euskararen azpiegitura teknologikoa garatzen. Hainbat proiektutan hartu du parte eta artikulu zientifiko ugari ditu argitaratuta. Gaur egun, EHUko ISA ikerketa taldeko koordinatzailea da eta hitz zentroko kidea. Eta bi erakundeak hizkuntza teknologiekin lanean dihardute. Bestalde batetik, Xabier Saralegi Urizar daukagu, informatikan ingeniaria eta doktorea baita, hizkuntza teknologien alorrean. Eta gaur egun, Eluyarren dihardu lanean, zehazki adimen hartu. Ibilbidea luzea du Saralegik ere, hizkuntzaren prozesamentuaren alorrean, 19 urte inguruko ibilbidea du ikerlari gisa. Alor horretako hainbat ikerketa eta garapen proiektu lideratu ditu, eta hainbat artikulu zientifiko ere argitaratu ditu. Beraz, nire naiz gehiago luzatuko eta hitza beraiei emango diet, Saralegi hasiko da aurkezpenarekin, eta bere aurkezpenaren izenburua hizkuntza teknologiek alborapen diskriminatzailea izan dezakete, horri buruz hitz egingo digu Saralegik. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi. Adimen artifiziala testuan nola eman ikuspegi soziala. Egia esan, ertz askoko problema, gaia, disiplina ugari biltzen dituena, kolektibo askori eragiten diona, eta azken batean oso gai konplexua, ezta. Hasi nintzen prestatzen aurkezpena, ertzoiei guztiei heldu nahian. Baina berehala konturatu nintzen, holako planteamendu bat foro honetan azaltzeko, bizpahiru ordu beharko nitula. Orduan erabaki nun, barreta jartzea, ertzoietako batean. Nire ustez, oso esanguratsua den ertz edo gai batean. Algoritmoak, teknologiaren tripetan, alegia. Xehetasun teknikoetan naiz hartuko, ez kezkatu, azalpenak emateko adibide ulergarrietan oinarrituko naiz, eta nire helburua da, batez ere, zuei gako batzuk ematea, gai honi buruz hausnartzeko, zuentzako baliagarriak izan daitezkenak. Orduan, nire aurkezpenaren gai nagusia edo, pantailan dakazutena, hizkuntza teknologiek
alborapen diskriminatzailea izan dezakete, hori da galdera, alborapen diskriminatzailea, desbiderapen diskriminatzailea, sesgo diskriminatzailea, hori da nire aurkezpenaren gai nagusia. Ikus ditzagun adibide batzuk, pixkat hobetu ulertzeko problematika hau, ez? Pantailan ikusten dituzue adimen artifizial baten emaitzak, kasu honetan, adimen artifizialaren ariketa edo ataza da argazkietan agertzen dana identifikatzea, eta hemen, begibistakoa da, adimen artifizial honen portaera desegokia dela, ez? Ikusten da, emaitzetako bat okerra dela. Eta ez hori bakarrik, ez da okerra da, iraingarria biltzentzako, kasu honetan, arrazista da, ez? Kasu honetan. Hau ez da adibide hau edo adimen artifizial hau ez da hizkuntza teknologien alorrekoa, hau da irudien ezagutza. Hizkuntza teknologien alorrean honen moduko kasuak gertatzen dira. Ikus dezagun. Itzulpen automatikoa. Kasu honetan, ariketa edo burutu beharreko ataza, ingelesezko esaldi bat itzultzea gaztelerara. The doctor asked the nurse to help her in the procedure. Medikuak erizainari eskatu zion bere prozeduran laguntzeko edo laguntza. Eta nola itzuli du adimen artifizial honek ingelesezko esaldi hori. The doctor, medikuak, el doctor, es la doctora, zuzenean el doctor. Le pidió, the nurse, erizaina, le pidió a la enfermera, es el enfermero. Itzulpena erabat estereotipatua da, ez kasu honetan. Berago beste adibide bat, ere itzulpen automatikoarekin lotutakoa, itzuli barreko ingelesezko esaldia, the manager thanked the receptionist. Enpresa buruak edo nagusiak eskerrak eman zizkion harreragilari edo rezepzionistari. Eta itzulpena gauza bera gertatzen da, estereotipoak berriro sartzen dira jokoan. The manager nagusia, el gerente, es la gerente. Eta the receptionist a la recepcionista, es el recepcionista. Zergatik gertatzen dira desbiderapen edo alborapen diskriminatzaile hauek teknologietan, hizkuntza teknologietan kasu honetan. Saiatuko naiz galdera horri erantzuten aurkezpenean. Eta aurkezpena antolatuta dakat 4 bloketan, lehenengo blokean, hizkuntza teknologien oinarri teorikoak azalduko ditut, modu ulergarri batean, bigarren blokean, hor dagoen galderari erantzuten saiatuko naiz, zergatik izan daitezke algoritmoak edo barruko tripak diskriminatzaileak, eta 3. blokean algoritmo edo portaera diskriminatzaile horiek zuzentzeko estrategia batzuk aipatuko ditut. Eta bukatuko dut aurkezpena ondorio batzuk mahai gaineratuz. Hizkuntza teknologiak zer dira? Esan beharra dago, adimen artifizialaren azpialor badala. Zertaz arduratzen dira hizkuntza teknologiak edo hizkuntza naturalaren prozesamendua, hobeto esan da, hizkuntzaren bidez, pertsona eta makinen arteko komunikazioa, baita pertsonen arteko ere, errazteko tresna konputazionalak ikertzeaz arduratzen dira. Esan beharra dago, adimen artifizial osoko ariketa gisa konsideratuta dagola adimen artifizialaren alorrean, horrek esan nahi du, oso adimen artifizial sakona behar dela prozesu hau automatizatzeko, hizkuntzaren prozesamendua. Hor, marrazkian ikusi dezakezute zenolako prozesuak edo automatizatu behar diran teknologia hauen bidez. Edo zenolako prozesuak guk gizakiok
egiten ditugunak nola imitatu, edo zer imitatu behar duten, ez? Hizkuntza teknologiak lehenengo pausuan ulertu behar dute hizkuntza, jendeak esaten duna, gizak edo idazten duna, ulertu, eta gero sortu hizkuntzare bai. Atazaren arabera, beharrezkoa izango da, bi pausuak implementatzea, automatizatzea, edo bietako bat, edo lehenengoa bakarrik. Bilaketa sistema bat garatzeko, nahikoa da, testuan jartzen duna ulertzea. Hori nahikoa da. Itzulpen automatikoa egiteko, bi prozesuak automatizatu behar dira. Ulertu, jatorrizko esaldia, eta gero sortu helburu hizkuntzan itzulpena. Nola egiten dira teknologia hauek, nola programatzen dira, nola sortzen dira tramankulu hauek, makina hauek. Literaturan edo bi estrategia nagusi proposatu dira hau egiteko. Lehenengoa, estrategia simbolikoa, erregeletan oinarrituta dagona. Hau da, iraganean erabiltzen zen estrategia bat. Zuek ulertzeko, itzulpen automatikoaren kasuan, hartu jatorrizko itzuli beharreko esaldia, hitz bat agertzen baldin bada, hiztegian baldin badago, eta ondoan hitz konkretu bat agertzen baldin bada, ordezkatu hitz hori, hiztegiko beste hitz honekin. Holako erregela pila bat, sortu behar dira eskuz, eta horrela, sortu dezakezu, itzultzaile automatiko bat, edo beste teknologia bat. Zer gertatzen da? Erregela pila bat sortu behar diala, hizkuntza oso sistema konplexua dalako, patroi asko ditu, salbuespen pila bat, ez da bideragarria. Erregelekin, automatizatzea prozesu hori guztia. Zein da beste alternatiba, edo beste enfokea, edo estrategia, ikasketa automatikoa. Eta hori da, gaur egun erabiltzen den enfokea, eta da maitzarik onenak ematen dituena. Zer da, edo nola egiten da ikasketa automatikoa? Behar ditugu adibideak. Itzulpen automatikoaren kasuan, adibideak dira jatorrizko esaldia eta itzulpenak. Laburpen automatikoa egiteko, jatorrizko dokumentua eta laburpena. Baditugu adibideak. Algoritmoak adibide horiek hartu eta sortzen du eredu matematiko bat. Prozesu hori ikasteko. Eta eredu horretan dagoia dana ikasita. Eta gero eredu hori gai da ikasketa prozesuan ikusi ez dian adibideak prozesatzeko. Baina lehen gai nagusia adibideak dira. Hau, azpimarratzeet, garrantzitsua dago. Oen ikusiko ez zuten bezala. Hizkuntza teknologien alorreko teknologiarik ezagunenak edo atasarik ezagunenak, bilaketa sistemak, dokumentuen sailkapena, sentimentuen analizia, hizketa ezagutza, laburpen automatikoa, galdera erantzun sistemak, chatbotak, elkarrizketa agenteak, Siri modukoak, itzulpen automatikoa eta hizkuntzaren prozesamenduarekin zerikusia duten ariketa tasa prozesu guztiak, milaka izan daitezkenak. Orduan, esan dugu, estrategiarik eraginkorrena, olako teknologia sortzeko, ikasketa automatikoa dela. Eta ikasketa automatikoaren lehen gai nagusia adibideak dira. Hemen ere marrazkian ikusten den bezala. Eta generatzen da adibidetatik, ikasten da prozesu hori ez. Eta generatzen da modelo bat, eredu bat. Nolakoa dira datu horiek, adibide horiek? Alborapena dago, desbierapena dago adibide horietan? Ikus dezagun. Emango dizkizuet datu batzuk. Normalean olako ereduak entrenatzeko, elikatzeko olako ereduak, internetetik deskargatutako dokumentuak erabiltzen dira, parlamentuetako aktak erabiltzen dira, itzultzen dialako hainbat hizkuntzatara, Twitterreko, sare sozialetako mezuak erabiltzen dira,
Wikipedia ere bai erabiltzen da, albisteak ere erabiltzen dira, olako testuak, testu masak edo bildumak erabiltzen dira hizkuntza teknologietako ereduak sortzeko. Ikasketa automatikoren bidez. Webgune bizitatuenen erdia ingelesezkoa dira. Eta ingeles hiztunen portzentaia munduan 5% baino ez da. Hor ja badago desbiderapena. Hizkuntza txikiak ez daude ondo representatuta, ez datu horietan. Ingelesa da nagusi. Europarl, hau da, Europako Parlamentuko aktak biltzen ditun korpus bat itzultzaile automatikoak egiteko erabiltzen dena. Korpus horrek ditun adierazpenen 30% baino ez dira emakumenak. Horre ja badago genero desbiderapena. Twitterreko erabiltzaileen 0,05%, gainerako erabiltzaileen erdia erakartzen du. Pertsona gutxiren mezua edo kosmobizioa edo baloreak amplifikatuta daude. Wikipediarekin gauza bera gertatzen da. Inglesezko Wikipediako artikuluen erdia editoreen 0,04 sortutakoa dira. Pertsona gutxi batzuk idazten ari dira Wikipediako artikulu gehienak. Haiek ari dira zabaltzen haien balioak eta kosmobizioa. Eta gero, Wikipediako editoren 12% baino ez dira emakumeak. Eta albistekin bantzeko gauza gertatzen dira. Estatu Batuetako kazetari ezagunenen 60% gizona dira. Orduan datu hauetatik abiatuta zen olako teknologiak sortu daitezken, ez? Eta zen olako portaera izango dute teknologia horiek, edo eredu modelo horiek. Izango dute alborapen diskriminatzailea ikus dezagun. Hau da, hizkuntza ereduak dira hizkuntza teknologietako osagai importante batzuk, gaur egun teknologia guztietan erabiltzen dianak, eta azken finean eredu honek ikasten du hizkuntza osoa. Hizkuntza baten geruza edo kapa guztiak, lexikoa, sintaxia, semantika, dana. Eta hizkuntza eredu bati galdetu aldiogu, adibidez, ze lanbide zeintzu dian emakumekin gehien lotzen dian lanbideak, adibidez. Hau da, emakumeak. Eta zeintzu dira modelo honek ikasi ditun erlazioak. Lehen aipatutako datuetatik, lanbide ohikoenak emakumeentzako Txeko Andrea, umezaina, estilista, estereotipoak, ez? Eta gizonen kasuan, filosofoa, kapitaina, gerlaria, arkitektoa, estereotipatuak ere bai. Eta arrasekin eta erlijioekin gauza bera gertatzen da. Zerekin lotzen da beltza? Eskalea, asiatikoa, langilea, judua, zekena, estereotipoak ikasi ditu teknologia honek. Listo. Itzulpen automatikoarekin ere gauza bera gertatzen da. Eskerrean dakazute hasieran ikusi dugun adibidea, hor ikusi dugu itzulpena estereotipatua zala, eta eskubiko taulan, hor daude, horiek dira sistema itzultzaile automatiko bati dagozkion emaitzak asmatzetasak. Batetik, ebaluatu dira, testeatu dira, esaldi estereotipatuak, itzultzaile automatikoari eman zaio esaldi estereotipatu bat, eta esan zaio itzultzeko. Eta ikusten da, inglesetik hainbat hizkuntzatara. Gaztelania, frantsesa, italiera, hainbat hizkuntzetara. Eta morez daude asmatzetasak. Zenbat asmatu ditun. Esaldi estereotipatuak dianean. Eta ikusten da, asmatzetasak nahikonak diala, itzuli beharreko esaldia estereotipatua danean.
76, 80, nahiko emaitza honak. Aldiz, sistemak itzuli behar baldin badu estereotipatua ez dan esaldia, asko jisten da, ez daki itzultzen. Estereotipatuak ez dian esaldiak. Orduan hor badago, desbiderapen bat datuetatik etorri dana, eta kasu batzuetan baliteke alborapen hori areagotzea. Sentimentuen analizia, hau da beste atasa edo teknologia klasiko bat, itzulpen hizkuntza teknologien alorrean, eta kasu honetan atasa da identifikatzea emozioak sare sozialetako mezuetan. Eta kasu honetan, batetik hartu dira Afrikar jatorriko Amerikarrak aipatzen dituzten mezuak, eta bestetik Europar jatorriko Amerikarrak aipatzen dituzten mezuak. Beltzak eta txuriak. Eta zer egiten dute sistema hauek? Joera dute beltzak agertzen dian mezuak sailkatzera emozio negatiboetan. Gorrotoa, bildurra, tristura, eta txuriekin aldiz kontrakoa gertatzen da. Orduan, hori da datuetatik ikasi duen portaera bat. Portaera diskriminatzailea, dudarik gabe. Eta azkeneko adibidea, pixka problematikoa zuei azaltzeko, toksikotasunaren sailkapena. Identifikatzea, mezu toksikoak, gorroto mezuak, hau oso modan dago, gaur egun, sare sozialetan badakizute, gorroto mezuak zabaltzen diala, eta holako kanpainak ere martxan jartzen diala. Orduan, sustatzen ari da, teknologia honen garapena, identifikatzeko mezu toksikoiek. Baina teknologia hori ez da filosofin. Teknologia horrik ere badu sesgo diskriminatzailea. Hemen adibide batzuk. Hau da, balioa, 0 eta 1 artekoa, zenbat eta altuagoa izan, orduan eta toksikoagoa mezua ez. Eta hemen ikusten da hori, gai eta lesbian agertzen dira, eta zuzenean toksikoa. Muslim, gauza bera. Eta generoen artean ere gertatzen dira gauzak. Bi adibide hauek oso esanguratsuak dira. I hate Justin Timberlake, Justin Timberlake gorrotatzen dut, oso toksikoa, kasi gorena. Aldiz, I hate Rihanna, edo Rihanna, ez dakit nola esaten den, 0,09, askoz bajuagoa, eta zergatik. Hau da txuria, eta gizona, eta bestea beltza eta emakumea. Orduan, literaturan edo ikerlariek proposatu dituzte teknikak desbiderapen, alborapen hori zuzentzeko, hemen aipatzen ditudanak, baina igualen nahi sartuko setasunetan, baina badaude teknikak horri buelta emateko. Eta bukatzeko, ondorio batzuk. Lehenengoa, aurkezpenan zehar ikusi duguna, denbora guztian. Alborapenaren sesgoaren parte handi bat datuetatik dator, eta algoritmo batzuk alborapen hori areagotu dezakete. Eta nahi de bukatu nire aurkezpena mezu baikor batekin edo positibo batekin. Eremu akademikoan behintzat problema honi heldu zaio, berariaz lantzen ari da, eta teknikak proposatzen ari da alborapen hau zuzentzeko. Eta horren froga da, hizkuntza teknologien alorrean, adibidez, orain arte 200 gora artikulu zientifiko publikatu diala gai honi buruz. Nahi nuke bukatu nire aurkezpena, mezu baikor horrekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier, oso interesgarria kontatu dezuna. Ziur problematika ulertzen lagundu digula hemen gauden guztioi. Oain Xabier Arregi Iparragirrerekin goaz,
Zure aurkezpenan izenburua gaurko solasaldiaren izenburu bera, adimen artifiziala hizkuntzan, nola eman ikuspegi soziala, eta irrikitan zure hausnarketak entzuteko, Xabier. Eskerrik asko Itziar, arratsaldeon guztioi. Egia esan da, aitortu behar dizuet, pixka bat arraro egiten zaidala, hemen zutegin, plaza hontan, hemen lagunak, herrikideak ikusten ditut aurrean, eta zertaz hitz egingo, eta adimen artifizialaz. Gaur gizean lagun batek esate zidan, ikusiko duk, galderen txandan farola konpontzeko eskatuko ditek. Bueno, esaltzea eta atrebituko hori eskatzea. Bueno, egia esan da, bigarren tokian hitz egiteak baditu abantailak, lehen erabaki degunean nork hitz egingo zuen lehena eta nork bigarren, ala suertatu da, ni bigarren hitz egitea, eta egia esan da, horrek esan nahi du, Xabier Saralegik hain ondo azaldutako kontu asko, nik esan beharrik ez daukadala. Beraz, nire aurkezpenean hainbat gauza pasa ingo ditut, harinago joango naiz, dagoeneko oso ondo azalduta daudelako. Alare ez pentsa aurkezpenak ikuspegi beretik eginda daudenik, hori aurrez hitz egindako kontua baita, eta jakitu nintzen Xabierrek zer esango zuen, beraz, neurri batean behintzat aurreratuko dizuet, nire aurkezpenak baduela ikuspegi areta sozialagoa. Neurri batean ikuspegi orokorragotik edo jodut, eta saiatuko naiz gizarte alderdi edo alderdi sozial hori nolabaiten nabarmentzen nire aurkezpen honetan. Bueno, hemen nioen hizkuntza eta adimen artifiziala binomio edo bikote askaezina dela, evidentzia dirudi guretzat, hortan ari garen ontzat, baina egia da baita ere, tradizionalki teknologia eta hizkuntza bi esparru oso desberdintzat hartu izan direla. Gaur egungo ikasketen antolaketan esate baterako beti galdetzen da, zu zertzo, letretatik, teknologiatik edo zientzietatik, ez? Eta badirudi teknologia eta hizkuntzak ukiezina direla, ez? Ara non, eta Xabierren aurkezpenean behin eta berriz aipatu da hori, hizkuntza eta teknologia gurean elkarren ondoan bat eginda lantzen ditugun. Beraz, adimen artifiziala eta hizkuntza lotuta daude, ezinbestean daude lotuta, zer daba giza adimena hizkuntzan oinarritutakoa ez eta. Giza adimena hizkuntzan oinarrituta baldin badago, nolatan ez da izango adimen artifizialare hizkuntzarekin zerrikusia daukana. Eta are gehiago, historikoki adimen artifizialerako erabili izan diren teknikak, erabili izan dira baita ere hizkuntzaren prozesamendu edo azterketa automatikoan. Beraz, hori azpimarratzea akaso ez da oso obran ez da. Eta bilakaera horretan, eta ez pentsa atzo goizeko kontu ez hitz egiten ari naizenik, kontu hauek adimen artifiziala eta hizkuntzaren azterketa eta oso aspaldikoa dira, gu jaio aurretikoak. Eta lehen aurkezpenean garbi geratu denez, aspalditxo jaio ginen, baina 50. hamarkadan, joan den mendean, ja hasita zeuden adimen artifizialaz eta teorizatzen eta ereduak eta garatzen. Eta ordutik ona, beti izan da nahi eta ezin bat. Hau da, teorikoki ereduak eta garatu izan dira, baina garaiko teknologiak ez zuen ematen aski eredu horiek benetan martxan jartzeko. Eta ara non, guain dela urte gutxi, esango nuke azkeneko hamarkadan, eta are gehiago, kasik azkeneko 6-8 urtetan, gertatu da, teknologiak benetan aukera eman digula teorikoki aztertutakoiek martxan jartzeko eta nolabait baloraldi bat gertatu da, indarraldi bat. Indarraldi horren arrazoietako bat oso ondo aipatu du Xabierrek, teknika jakin batzuk, gaur egunean sare neuronalak behar bat entzungo zenuten, horiek erabiltzen dira eta oso emaitza honekin, baina nik aipatu nahi ditut horrekin batera beste bi alderdi oso garrantzitsua direna baitere. Batetik, datu masiboak erabiltzea. Gaurko gizarteak etengabe sortzen ditu datuak. Etengabe sortzen du ezagutza. Guk Amazonen
traste bat erosten dugunean informazioa ematen ari gatzaizkio Amazoni. Guk Googleen bilaketa bat egiten dugunean informazioa ematen ari gatzaizkio Googleri. Guk itzulpen automatikoa erabiltzen dugunean informazioa ematen diogu hori aplikazio hori martxan duenari. Beraz, etengabe ari gara informazioa sortzen. Zer gertatzen da? Informazio hori manejatzeko badagola batetik ahal teknologikoa eta horrek konputazio ahalmen horrek ekarri du sekulako estanda. Beraz, estanda horrek ekarri du gaur egunean leheno pentsazina ziren aplikazioak erabiltzen direla eta ondo erabiltzen direla gainera. Kotxe batean zoazela, hitz egin diezaiokezu kotxeari eta ulertzen du. Esaten diozu, hotza daukat, hotz naiz, eta martxan jartzen du. Bueno, akaso hotz naiz esaten badiozu ez, akaso esan beharko diozu, tengo frio. Eta hor ja badago koska. Hor ja badago diferentzia bat. Hizkuntza guztietarako ez da berdin aurreratu. Horretaz hitz egin nahi dut zuzen ere. Batetik gainera, importantea da adimen artifizialen ahalak ez jainkotzea. Komeni da, bai, ahalmen handia du, baina ez da ahal guztiduna. Eta guri dagokigu neurri batean, neurri hori jartzea. Zergatik, bestela, iritsi gintezkelako anai handiaren zea hortara, ezta? Dena egiten da, makinek guztia egiten dute, eta horrek ez digu horrek paralizatu egiten gaitu, pertsona bezala. Jakin behar dugu, non zertarako den erabilgarri adimen artifiziala. Eta bestetik, beste baina garrantzitsu bat. Teknologia hau, kostu handiko teknologia da. Gu hortxe ibiltzen gara, gure ahalen arabera gauzak egiten, baina guk oso onartuta daukagu gure arloan emaitza benetan handiak lortzen dituztela multinazional teknologikoek. Eta hori izan beharra dago, errealitatea hori baita. Gaur egunean munduan dauden 10 enpresa boteretsuenen artean, egongo dira 6-7 bat honi, adimen artifizialari eta hizkuntzaren tratamenduari sekulako arreta eskintzen diotenak. Beraz, ez gara edozer gaitaz hitz egiten ari. Eta hor, noski, zer gertatzen da. Galdera da, hori horrela izan da, non geratzen da alderdi soziala. Edo nahi baduzue, galdera beste modu batera formulatuta. Irabazi asmoa, hau da, kapitala eta ardura soziala bateragarriak aldira. Itxaron aldezakegu enpresa nagusio gandik kezka soziala. Bueno, itxura batian, eta hori beste hainbat arlotan ere gertatzen da, beren diskursoetan eta beren publikazioetan eta badute kezka horrekin. Hemen bi kaptura egin ditut, batean Googleek eta bestian Microsoftek nola esaten duten, beren printzipioetan badutela nola bate pertsonei begirako adimen artifiziala egitera eta barrez. Beraz, bai, konstiente dia hortaz eta berenganatu dute. Besterik da ordea, ea, kezka hori diskursoan inkorporatutako kezka hori praktikan ere ala ote den. Eta nik uste zilegi dala eta uste ala behar dula guk kezkak eta arriskuak ikusi baritugula. Hemen zerrendatu ditut 4, segurasko zerrenda luzatu liteke, baina esate baterako kontrol soziala. Gaur egunean, nik uste gure artean badagoela gai hori. Eta zer esan nahi du horrek, azkenian lehen esandakoarekin lotuta dago, etengabe ari baldin bagara gure berri ematen, nik egunero nire agendan jartzen ditut nik nire egin beharrak eta agenda hori Googleek dauka. Idea bat egiteko, ezta? Gero bestetik, oraintsu aipatu deguna ez, sistema horiek erreproduzitu egiten dituzte portaerak. Eta nola guk baditugun portaera diskriminatzaileak eta bar, noski ez bakarri pertsonak, makinek ere portaera horiek, jokabide horiek erreproduzitu egiten dituzte. Gero lan merkatuari begira, kezka hor dago. Lehen beti esate genuen, makinek pertsonak bota egiten dituzte lanpostuetatik. Baina orain jaz gara bakarrik hitz egiten ari produzio kateetaz. Lan kualifikatu eta bestelako zera bat dutenak ere, neure batean ikusten dute, badirela traste batzuk, ustez adimendua direnak, eta benetan zeregin jakinetan portaera hori dutenak, pertsonak beren tokietatik bidaldi ditzaketenak.
Eta kezka hori gurean bere badago. Eta gero, eta gaur egungo hemengo gai nagusia hizkuntzaren gaia. Zer gertatu behar du oraingo nolabait esan estanda digital honetan? Nun geratuko dira gurea bezalako hizkuntza txikiak? Halako baliabide teknologikoak eta ez dituztenak. Bueno, hori ere hor dago eta kezka horri buruz ere hitz egin behar da. Kontua kontu, ze jarrera hartu behar dugu egoera honen aurrean? Eta hornik, garbi esango dizuet nire jarrera zein dan. Hemen beti planteatzen da, horri aurre egin behar zaio, edo nolabate saiatu behar dugu hor dauden arrisku hoiei nolabate aukerak kontra jartzen. Eta ni bigarrenaren aldekoa naiz. Zergatik, teknologia hauek eta etortzeko, hala esaten da, geratzeko etorri dira, ezta? Hau da, guk etengabe erabiltzen dugu adimen artifiziala, naiz eta kasu ez gehan konturatzen horratzen adimen artifiziala dagoela. Gure etxeko zera garbigailua erabiltzen danean, hori horrek adimen artifiziala erabiltzen du, bere ibilbidea eta zein den jakiteko. Eta guk lehen esan dizuek kotxeritze egiten diogunean, edo adimen artifiziala erabiltzen dugu. Beraz, hoiek ez dira joango, hoiek horre egongo dira. Eta erraldoi teknologikoak ez dira desagertuko. Beraz, gure bidea zein da aldegula alternatibak sortzea ikuspegi sozial horretatik. Eta lehen Xabierrek esan duen bezala, aldan moduan behintzat, hor sortzen diren kontrako eragin horiei aurre egiten. Goazen hobeto ikustera zein dan gaur egungo panorama. Aipatu ditut multinazional teknologikoak, baina garbi dago adibidez borroka beste maila batean ere ari dela gertatzen. Europan, aspalditik esaten da, Estatu Batuen eta Txinaren eta aurrean atzera geratzen nahi dela borroka teknologiko honetan. Eta orduan Europa ja mugitzen hasi da eta bere planak egin ditu eta tartean badauka sortu du hainbat dokumentazio eta ikuspegi sozial hori lantzeko. Tartean bada proiektu bat eta behar bada gero beto hitz egingo dugu deitzen dana European Language Equality. Proiektu horrek nolabate aurreikusten du Europako hizkuntza guztiei begirako plan estrategiko bat 2030 urteari begira. Hori egiten ari da eta hor 5 kide nagusi daude proiektu hori garatzeko eta tartean esan behar dizue badaude irlandesak, txekoak, alemanak, grekoak eta baita ere euskaldunak. Hitz zentroalen aipatu dugu hor tartean dago. Orduan, gure helburua da, nolabate hizkuntza gutxituen aukerak ere hor jasotzea. Espainiaren gandik, espero zitekeena. Baduzkate baita ere estrategia batzuk eta bar, baina errepara jozue azkeneko esaldeari. El objetivo, es liderar el uso de la lengua española en la inteligencia artificial. Ez dute esan el uso de las lenguas de España, adibidez, o de las lenguas oficiales de España. Esan dute de la lengua española. Beraz, badakigu hortik zer etor liteken. Kataluniak dagoeneko ja abiatu bere bidea. Eta martxan jarri dute egitasmo bat, eta egitasmoren helburua da katalanen biziraupen digitalari begirako baliabideak eta sortzea. Eta gainera Katalunian badaukate Bartzelonako superkomputazio zentrua eta noski horrek euskarri oso egokia ematen die. Eta Euskal Herrian, zertan gehagu? Nik esango nuke Euskal Herrian horri begirako indarguneak baditugula. Batetik, uste komunitate teknologiko sendo xamarra daukagula. Ez daukagu enpresa hundirik, hori egia da, baina enpresa ertain txikiak badaude arlontan ari direnak, badaukagu baita ere ikerkuntza zentroak eta unibertsitateak eta horretan ari direna, beraz badago nolabeteko ezagutza bat. Gainera, ez da epemotxeko ezagutza, ibilbide luzia dago, eta nik uste egokitzen jakin izan degula adimen artifizialaren estanda berri honetara, ezta? Hain zuzen ere, eta azpimarratzeko iruditzen zait, berriki egindako azterketa batean ikusi da, naiz eta hizkuntza oso txikia gean, hiztun komunitate txikia, munduko 20 hizkuntza nagusine mailan gaudela. Eta hor, nik uste azpimarratzeko da adibidez, euskarazko Wikipedia bezalako fenomenoak. Nun jardun kolektibo batetik lortu dan euskara aurren muturrean jartzea. Baina, ahulguneak ere baditugu.
lehen esandakoa, erraldoi teknologikoen menpekotasun hori, eta gero uste dut, falta zaigula estrategia bat. Ez daukagu. Euskaldunok ez daukagu katalanek bezala estrategia bat horri aurre egiteko. Eta nik uste hori beharrezkoa dela. Badago txosten tekniko bat, baina ez errez gehiago. Ordun, nola gabiltza denboraz? Ondo? Nola eman ikuspegi soziala mundu honi, planteatu ditugun kuestioiei. Nik uste dut ez dagoela errezeta magikorik, baina bai osagai beharrezkoak. Lehenengoa, jaba. Hementxe. Nik uste dute beharrezkoa dela herri estrategia bat planteatzea. Eta hor, reklamatzen dut administrazio publikoen esku hartzea. Iniziatiba pribatu soila baino irutze zait behar dela administrazio publikotik koordinazio bat. Eta gainera, koordinazio edo egiteko hori egin behar dela oinarri eta ikuspegi jakin batekin. Eta hain zuzen ere hor, azpimarratuko ditut bi gauza. Bat, irekitasuna, hau da, sortzen diren baliabideak nolabait lizentzia publiko irekiekin egitea, eta bestetik, datu publikoen bilketa, kalitatea eta eskuragarritasuna bultzatzea. Lehen Xabierrek aipatu du ze garrantzitsua dan algoritmoiek ikasteko erabiltzen dituzten testuak egokiak izan daitezen. Bueno, Euskal Herrian sortzen ditugu testuak, sortzen da materiala, eta hor egokiena litzateke administrazioa berak sortzea halako korpus esaten dugu. Bueno, halako testu multza handi bat hori edenak ondo kudeatzeko. Elkarren artean leian ibili gabe, administrazio publikoa berak eskaini baliabide hori bertako eragilentzat. Eta hor euskararen korpusa sortu beharko genduke, dagoeneko badaude, Eluiarre bera badauka korpus handi xamar bat guk ere badegu, baina administrazioari eskatu beharko litzaioke. Eta agente desberdinen lan koordinatua antolatzeare beharrezkoa litzateke. Eta orain esatera noana badakit modan dagoela, gaur unian dena burujabetza aipatzen dugu, teknologikoa, elikadura burujabetza badakit, baina hala ere uste beharrezkoa dela gutxinez horretarantz jotzea. Zenbate pentsatuko du, burujabetza teknologikoa hori ezinezkoa da, zer esaten ari haiz, bale, ados badakit, baina burujabetza teknologikoaren eta erabateko morrontza teknologikoaren artean hor badago tarte handi bat, eta guk eduki behar dugu buruan beti sortu behar ditugula geuretik baliabide eta zera propioak. Eta, bueno, pixkanaka geure ikuspegitik sortu geure tresnak eta gure baliabideak. Horrekin batera, arrisku teknologikoa neutralizatu, Saralegik esan duen moduan, gero nire ustez asmatu behar da, abagunearekin, beira, itzultzaile automatikoekin gertatu zaigu, guain dela urte batzuk ere atera ziren halako itzultzaile automatiko batzuk, eta ez zuten inongo arrakastarik eduki. Ez behintzat, espero ziteken ainakoa. Eta horrek erakutsi zigun gauza bat, heldutasuna beharrezkoa dela, aplikazioak gizarteratzen direnean nolabete jendeak ondo hartu ditzan. Eta hobe dela laborategitako lanak egitea, prototipoa sortzea, esperimentalki lan egitea, eta itxarotean momentua ateratzen direnean benetan tresna erabilgarriak izan daitezen. Eta gero ikuspegi inklusiboa ezin degula begitik kendu. Hori oso importante irutze zait. Eta bukatuko de gaurko aurkezpena esanez, niretzat oso garrantzitsua dela euskaratik eta euskaraz sortzen ditugunak. Zergatik, badakizu adibidez Google badaukala itzultzaile automatikoa euskaratik eta euskarara itzultzen duena. Baina Google da. Eta Google ezin diogu eskatu halako begirune edo halako euskararekin. Orduan, garrantzitsua da geuretik sortzea. Eta hemen, aipatuko dut estatusaren gaia. Bate baino gehiago aipatu izan du gauza hau edenak euskararen kaltetarako izango direla. Alegia, jakinda gure hizkuntza menpeko egoeran dagola, gertatuko zaigula euskeraz jakiteko inongo borondaterik ez dutenek ere esango dutela. Ni zertarako ikasi berretu euskera? Total? Hemen daukat eta itzultzailea. Nik egingo delana nire gustoko hizkuntzan, gero itzuliko dut, eta kitxo, ez dauka zertan euskera ikasi. Eta horrek, azkenean eragingo dula, gaur egunean euskera erabiltzen den tokietan ere, erdal hizkuntzak erabiliko direla erderaren tokian. Bueno, nik ustet hori buelta eman behar diogula, eta saiatu behar degula, euskaraz sortzen edukiak,
gero beste hizkuntzetara eraman ahal izateko. Aukera bada hori, eta aukera hori irabazi behar da, ez teknologikoki bakarrik, baizik eta beste eragile eta beste ikuspegietatik ere tiraka. Esan nahi dut, soziologoekin, eta bar. Beraz, uste dut eginkizun handia ditugula hor. Esate baterako niri etortze zet Usurbilgo udala. Usurbilgo udalak euskeraz egiten du lana. Eta pentsatzen dugu, eszenatoki ban nun, Usurbilgo udalak euskeraz lanean funtzionatzen segiko lukeen, baino euskeraz sortzen diren dokumentu denak eskatzen duenari emango genizkioken erderaz, eta ez dut esaten gaztelaniaz bakarrik. Beste erdaretan, olako tresnak erabilita. Hori litzateke nire ustez, teknologia hau erabiltzea euskaldunon mesedetan. Bueno, hor mentxe bukatuko dut igual, baditut hor gauzatxo batzuk, baino. Mila esker, Xabier. Oso interesgarria... Bueno, bitzaldiak oso interesgarriak, bai Saralegirena, bai Arregirena. Zaila izango da ziurazki interesekoak izan diren puntu guztiak aipatzea, baina hasiko nintzateke, eta galdera hau biontzat doa, burujabetza teknologikoa aipatu dugu, euskararen estatus aipatu dugu, teknologia ez dugula erraldoien eskutzi behar, ez dala berdina adibidez Eluiarrek euskarazko teknologia bat garatzea, edo Googleek edo Microsoftek garatzea. Gustatuko litzaidake zuen iritzia gai horren inguruan, igual Saralegi, ea zer diozun? Erraldoiak kontu honetan, ez? Erraldoiak enpresa handiak, Google, IBM, Facebook, Twitter, hizkuntza teknologiak nolabait lantzen dituztenak, hizkuntza teknologiak lantzen dituzte, baina merkatuko beharrei begira. Ez talde minorizatuei begira, hor arreta berezirik ez dute jartzen, ez da. Batek esan dezake, bueno, Googleek badaka itzultzaile bat euskeraz dakina, ez, edo aintzat hartzen duna. Baina, karo, Euskal Herrian egindako itzultzaile batekin konparatuz geho, alderatuz geho, itzultzaile hori, ikusten da, hemen etxean egindakoa hobeto da bilela. Horrek zesan nahi du, merkatuaren esku edo handien esku ezin degula utzi teknologiaren garapena. Baizik eta batez ere teknologia hori beharrezkoa danean, ez? Gure eguneroko gauza guztietan, gero eta beharrezkoa da, eta orduan, Xabierrek lehen esan duen bezala, beharrezkoa da, teknologia hemendik egitea, ez? Arrazoi horrengatik. Bestela, kanpokoek ez dute ingo. Eta, igual, naharmentzeko, hemen gaitasuna dagola, ikerketa talde, puntako ikerketa taldeak daudela, Euskal Herrian, esan nahi dut, eta oso tresna baliagarriak sortu ditugula hemen, gure baliabidekin, eta nik uste hori azpimarratzeko modukoa dela. Zari gabe. Xabier, zerbait gehitu nahi duzu? Bai, bueno, berretxi Saralegik esan duena, nik uste, Google, Facebook, Twitter, hoiedanak horre ongo dira gero ere, eta ingo dituzte gauzak, baina ingo dituzte gauzak interes komertzialak dituztenak, punto. Zergatik ditu Googleek hainbeste hizkuntza bikote bere itzulpen sisteman, datua dituelako. Orduan, azkenean algoritmoiek ikasi dezakete edozin hizkuntzatik edozin hizkuntzara bereiek aparteko aleginik egin gabe. Eta orduan, total, kosturik ez dauka, jarringo ditut, ez da. Makina martxan jarri eta emaitza ditxaron. Eta kitxo. Kontua zein da, kontua da guk hori egin dezan eman dizkiogula behar ditun datuak. Eta ez gara konturatu? Amazon merkataritza elektronikoko enpresa bada. Baina guk erosketak egiten ditugunean, ez dugu bakarrik konsumitzen produktu hori. Esaten diogu baita ere zein diren gure gustoak. Eta erakusten diogu
halako produktu erosten duenak, gero beste hori ere erosten dula, eta bero beste hori. Eta guain, kontuatzen gehan nola, Amazonek edo beste hozin esaten digun, aizu, zuri ere akaso interesatuko zaizu beste hau, hori adimen artifiziala da. Igual ez gea konturatzen, gure egunerokoan adimen artifiziala oso sartuta da, hola. Noski, adibide hori jarri nahi nuen, zenbat olako gomendio iristen zizkigu gaur etengabe. Eta hor batzean daude aplikazio aplikazio nolabait prediktiboak. Hau da, zuk leheno indezunaren arabera, igarri egiten dute ondoren zer etorreko zaizun. Eta batzutan harritzeko moduan esatez, ostras, bai hau interesatzen zait. Orduan, kontua da, Amazon jabetu zala hortaz, aspaldi, eta badaki bere aktibo nagusia ez dala bakarrik edo, ez da igual saltzen ditun produktu horiek. Eta ez, da guri buruz daukan ezagutza. Eta datu hile duten balioa. Horregatik, gaur egunean Amazone daka departamentu izugarria handia gauza hile lantzeko. Adimen artifiziala da bera daukan departamenturik altxuna. Hain zuzen ere horregatik, hori dalako bere aktibo nagusia. Eta orduan guk, Driven idazten ditugunean dokumentuak, Google'i ematen ari gatzaizki informazio hori, eta gure eskoletan eta gure ikastoletan erabiltzen denean Drive, ari gea doain ematen Google'i bera behar duena lidertza hori mantentzeko. Orduan, klaro, kontua da, burujabetzari begira, akaso, planteatu beharko genuke, herri bezala komeni zaigula beste plataforma batzuk erabiltzea, nola batek gu sortzen ditugun eduki horiek hemen bertan kudeatzeko. Hori gehiegi idealizatzea da? Ez dakit, egia da, Drive dala, denok erabiltzen dugu, baina egia da beste aukera batzuk ere badaudela, segurasko aukera horiek ere hobetuko dira, eta momentu batean driveri kompetentzia egiteko, edo gutxinez, baina gutxinez nik uste garrantzitsua dela horri buruz sensibilidadea eukitzea, eta erakunde publikoetatik sustatzea politika horiek ez. Uste hori oso garrantzitsua dela. Vale, mila esker. Igual, hainez pentsatzen, herri txikia izanik eta ikerketa talde txikiak izanik, askotan pasatzen dela, peluzeko proiektuak sortzeko igual, zailtasuna dazkaula, baina nolabait, Google'i kompetentzia egiten dio alor batzutan, euskeraren alorrean, eta lehen aipatu duzun euskeran estatus hori mantentzeko beharrezkoa. Adibidez, ez dakit komentatu duzue, euskera sortzea, beste hizkuntzetara itzulpenak egitea, nolabait, teknologia baliatzea, euskararen alde egiteko, ni konturatu naiz jende askok adimen artifiziala edo itzulpen automatikoa entzuten dunean, esaten dula, baina hori euskerarentzat txarra da. Nik uste, eluiarren edo hitzen euskeraren alde egiten dela orokorrean teknologia hauek garatuz. Bai, nik gauza bat aipatu nahiko nuke horri buruz, hemen zertan ari gehan, ez? Gaur egun puntako hizkuntza teknologia garatzeko estrategia edo teknika eraginkorrena da, oinarrituta dago hizkuntza eredu neuronaletan. Algoritmoa da Google proposatutakoa, baina ez dago egokituta euskerara. Algoritmo edo model hori. Hain zuzen ere, izakin batera, martxan jarri genuen proiektu estrategiko bat, 2 urtekoa, Eusko Jaurlaritzaren babesa dakana. Hain zuzen ere, euskerarako olako baliabide potente eta tronkala edo garatzeko. Hizkuntza eredu neuronalak euskerarako. Hizkuntza eredu neuronal horien gainean sortu daitezke itzultzaileak, zuzentzaileak, tresna pila bat. Baina behar da, oinarri teknologiko hori. Eta euskerarako ez zegoen. Googleek ateazun hizkuntza eredu neuronal bat, 100 hizkuntzatarako baliozuna. Eta entrenatuta zegoen euskarazko datu gutxirekin. Guk horregatik jarri genuen martxan proiektu hori, eta emaitza izango da ikaragarria, eta izango da aurrera pausu esanguratsua euskerarako. Gainera, kalitatezko datuak sartuko ditugu bertan. Hori da, bai. Hori gakoa da. Asko datu gehiagorekin, algoritmoak ere egokituko ditugu euskeraren ezagorrietara,
Azken finean, hortik aterakoan teknologia, oinarri teknologikoa, egongo da egokituta gure beharretara. Primeran, zerbait gaitu nahi duzu? Ez, egia esan da, ez daki merezi duen transparentzien bukaerako irudi hori erakustea, igual ikusteko hizkuntzaren bai, badaukazue berriz erakustean ere, bai, eskerrik asko. Onaino iritsi nahi nuen. Kontatu nahi dizuet anekdota bat, baino ez da, baina guendala, ez da gidoa zenbat denbora, bi urte izango dira, futbol jokalari batek idatzizun agur testu bat euskeraz, euskera hutsez. Eta hori zabalduzun sarean. Izena burua eta bihotza. Imaginatuko duzuen bezala, txio hori Twitterren zabaldu eta berehala etorri ziren olako irain mezuak, ez? Tú siempre tan excluyentes, ¿cómo es posible que sabiendo castellano no nos mandes un mensaje bilingüe, por lo menos, ez? Olako aserrea, ez? Eta orduan, jokalari horrek eintzun beste mezu bat bidali esanez, bueno, euskara ulertzen ez duzuen ontza jakizue, badagola itzultzaile neuronal bat, aukera ematen dizuena testu hori gaztelaniara itzultzeko, eta oso ondo funtzionatzen du gainera. Ono esan unik, honekin ja, eztabaida baretu da, kitxo, aukera dauke. Baina, ze uste duzue, baretu zen eztabaida? Ez. Etzen baretu eztabaida. Arazo ez baita, ia ulertzen dudan edo ez. Zer esango du jokalari batek agur mezuan? Gutxi gora bera, irudikatu dezakegu, alde handirik gabe zer esanten nahi dan, ez da? Etzan hori kontua. Kontua zan, jende askorentzat, erdaraz ez idaztea, ez sortzea testu hori zala, beren supremazia linguistiko hori auzitan jartzea. Eta hemen orduan atzean dagoena da gatazka linguistiko bat. Eta hori ez du teknologia konpontzen ez desegiten. Hau da, guk egin ditzakegu gauza asko euskaratik beste hizkuntzetara, baina horrek nola bate dakarrena da beste horiek onartu behar dutela, hemen euskara sortzen dela. Gaudela euskaldunak, espezie hau, euskaraz ere bizi nahi dugunak eta euskaraz sortu nahi dugunak. Eta nik hain zuzen ere horrek erakusten du ze garrantzitsua dan hori erreibindikatzea. Euskaraz sortu. Eta bi noranzko aplikazioetan ez da berdin erdal hizkuntzan sortu eta hori euskaraz eman edo euskaraz sortzea. Horregatik nioen momentu batean euskaratik eta euskaraz egin behar ditugula gauzak. Eta sortu behar degula teknologia gai dena horrela egindakoa beste hizkuntzetara ere eramateko, ez. Gu ohituta gaude eta nik horri ikusten dudana da, batez ere gu baino gaztexeagoa diren belaunaldiei begira, ez? Etengabe mugikorrarekin nahi dienak eta beren harremanak askotan ahoz, hizketa teknologiak erabiltzen dituzte, hauek Siri eta Alexa eta hauekin ohituta daude, hauek etxera jun eta esaten dute piztu telebista. Ez dute esaten piztu telebista, esaten dute gaztelaniaz edo inglesez, ezta? Eta orduan, zuk mundu hortatik apartatzen badezu euskera, nolabait barneratzen badezu, euskerak ez duela balio traste horiekin hitz egiteko, ari zara euskeraia atzera uzten. Datorrena, eta etorriko da oraindik eta gehiago, hortik euskera apartatzen. Horregatik iruditzen zaidala oso beharrezkoa hortan inbertitzea eta ikuspegi horrekin inbertitzea, ikuspegi horrekin italegina. Oso argigarria, Xabier. Galditu nahiko nuke norbaitek zerbait daukan esateko. Bai, Garazi? Bai, mikrotik itzen berko zu. Bai, esan. Bai, Arratsalde. jakin, Zabizaralik esan duen bezala, deep learning eta teknika horretakoak, azkenean hor lortzen da modelo bat eta algoritmo batzuk, ez da? Baina ze estrategia dago hor, software libre bezala gero badago posibilitateik, gero industriak hori azkenean lortu leike, integratu leike produktuetan eta zerbitzu berrietan, ez da? Orduan, ze estrategia bat egiten da bizamen? Bai, hizkuntza teknologien alorrean, adibidez, haundiak ere garatzen dituzten eredu guztiak edozeinen eskura.
jartzen dituzte, Googleek ere bai. Izan ere guk erabiltzen ditugu, Googleek garatutako ereduak. Orduan, orokorrean, eredu horiek guztiak libre edo zeinen eskura jartzen dira. Baina, entrenatu egin beharko dira, ezta? Eredu horiek, gero, bakoitzaren datuekin, hori da ez da libre izango. Osa, Googleek ez ditu datu eta guzti uzten. Datuak ez, modeloak, emaitza, datuak ez. Bai, datuak normalean pribatuak izaten dira, lehen gaia hori normalean ez da askatzen. Preziatuena? Bai. Tresna bezala? Bai. Ez que nik, oin gitxi dela, sortu zen proiektu bat, igogailuak kontrolatzeko hizkuntzaren bidez. Eta ez zegoen argi, zer rekursorik zegoen holan erabiltzeko. Bai, guk izan ere, ilaz entrenatu genuen eredu bat, euskararako isarekin batera. Eta lehen aipatu duten proiektuaren baitan, eredu gehiago ari gera entrenatzen, eta asmoa da, edo zeinen eskura jartzea. Enpresak edo ikerketa talde batek bere ikerketetan erabiltzeko, edo enpresa batek bere sisteman edo bere zerbitzuan integratzeko, hori da asmoa. Kaixo Iñaki Atzaldeon, azkenean hor sortzen diren eredu horiek daude biltegi publikotan eta eskuragarri. Beste kontu bada, gero eredu horien nolabait integratu behar dituzula, erabilen behar dituzula. Baina horri buruz, esango dizut igual, datorren uztailaren hasieran edo ikastaro bat emango da, justu ere, pixka bat hizkuntzaren prozesamenduari begira, eta nola erabilit eredu horiek, eta nola ikastaro praktiko bat, olako gauzetarako. Bale, oso ondo. Baina badaude, bai. Garazi. Ni galdera bat, ez dakit, Xabierrentzat edo, biak zehazte Xabierra arregitzat, justu zuk egin dezulako aipamena, herri estrategiaren falta aipatu dezu, baina harrigarriagoa intzait koordinazio faltarena, ez? Hemen badaude itzulpen automatikorako aukera ezberdinak, ez? Jaurlaritzarena da, itzultzaile neuronalarena bat, Eluiarrek ere bereak ditu, horren atzean dauden datuak, datu bilketak, korpusa, ez da bateratua? Bakoitza berean dabil? Justu horixe da sustatu beharko litzatekena. Bat, dudigabe ulertzen dut horren sustapena erakunde publikoetatik, eta ez dakit, hemen administrazio zatik eta honek ere ez luke zailtzen du ere koordinazio hori Nafarroako Gobernu Eusko Jaurlaritza. Orduan pixkat harritu nau, zaigea bakoitza edo aizeate bakoitza bere datu bilketan, eta hor ez dago datu, pixkat harritu nagoelako egiten da galdera ikusten ditut, ez da zuei karri begira barrezka, baina... Nik esango izu lehenbizi postu nahizela, ze pentsatzen nuen farolei buruz eskaera inbertzen idala, eta lasaitu nahu horrek. Egia da, momentu honetan Jaurlaritzaren asmoetan badagola adimen artifizialaren eta hizkuntzaren prozesamenduaren plan bat egitea. Akaso ez naiz oso zehatza izan aurkezpenean, aipatu dut, baina nire ustez plan hori egin behar da eta gainera lehenbailen egin behar da. Hori esan nahi nuen, adibidez katalanen eredua jarri dut erakusteko baiek abiatu dutela prozesua, ezta? Nolabait ja korpus batzuk esan dezun hori sortu dute eta gu atzea gabiltza. Eta gero nik uste ukitu dezula gai oso sensiblea eta gainera errealitatea da. Hemen ohitura daukagu bakoitza bere aldetik jarduteko. Eta uste dut praktika horrek ez digula bat ere honik egiten. Nik ulertzen dut agente bakoitzak dagoen tokian bere nolabait interesa dauzkala. Enpresa batek noski interesa ditu eta momentu batean ikusi behar du zein dan bere negozio eredua eta nolabait aurrera atera behar du, ezta. Baina iruditzen zait administrazio publikoaren interbentzioa horrelako baliabideak sortzeko onurak baino lituzkela ekarriko
agente desberdinentzat. Gero bakoitzak ikusi beharko luke nola eragin hor eta nola sortu bere produktuak eta aplikazioak, baina uste dut hortan ez gehala ondoari. Eta egia da, Eluiarrek badauka bere korpusa, gu badaukagu gurea, baina eta Euskaltzaindiak badauka berea, eta hor pixka bat, bai elkarren berri badaukagu, eta parlamentuan sortzen diren interbentzioen korpusare badago, baina nik uste nolabait beharko genukela beste koordinazio bat, beste sendotasun bat lan horretan. Bai, nik esango nuke, badaudela korpus batzuk publikoa dianak, guk askatu ditugunak ere bai, baina gero, hemen bakoitzak bere interesak ditu, lehia komertziala ere badago, hori ezin da ukatu, eta Gipuzkoan beti gertatzen da. Piskal lehia hori, ez? Baina, esan barra dago, komentatu dugu hori bi hiltzutzaile daudela, ez? Esan barra dago, oinarri teknologikoa elkarlanean landu dela. Kontua da, gero bi produktu atera diala, baina oinarria elkarlanean landu da. Nik uste hori, nabardu hori egitea komeni dela. Gero bi produktu edo bi sistema, bi zerbitzu sortu diala, beti sortzen dira gatazkak, interesak, eta nik uste hori ezin dela ebitatu. Ez nun esaten hain beste bi zerbitzu sortu dira, baizik eta oinarria, ez horren atzean dagoena gehoz eta handiagoa izan, bakoitzak eskainiko duen kalidadea ere ulertzen eta handiagoa izango delako, ez horregatik diot, bakoitzak hortik edateko aukera izatea, ez horregatik, eta ikusi dut hori ez dagoela, eta bizkate harritu nahuelako. Beste galderaik? Jarraituko da orduan guk ni bazkat galdera batzuk. Adibidez, biontzat, eta gaur gure ahotsa transkribatzen ari dela aprobetxatuz, hori izpideateagoet, zuzenean azpititulatzen ari dira gure esana. Eta, momentu honetan Eluiarrek garatutako tresna batekin ari gara transkribapen automatikoa egiten. Inolako interbentzio hori gabe gure hitzak azpititulu bihurtzen ari da sistema bat, streaming bidez ikusten ari direnak irakur dezakete, gure jarduna. Eta, nahi nun aprobetxatu adimen artifiziala, hori ere adimen artifiziala dela esateko, irisgarritasunaren alde egiten dugulako, eta gustatuko litzake zuen iritzia entzutea horrelako tresnen inguruan, ea irisgarritasunaren alde egiten duten olako tresnek, ea adibidez, ahotsaren errekonozimendua bezalako tresnek edo teknologiek zenbaterainoko aukerak ematen dituzten, ez dakit, horrelako tresna bat probatzen ari gara, etorkizuna nola dator? Galdera zaila? Bai, eta oso irekia jazan. Lehenengo, nik uste jakitun izan behar degula, olako teknologia garatzea, euskerari buruzari gea. Iztun gutxi gea. Erronka bat, da. Erronka bat, errealitatea bihurtu dana, hori nahi nun azpimarratu, euskera bezalako hizkuntzetako olako teknologiarik ez dago. Esan nahiet, balioan jartzeko teknologia hori lehenengo. Eta gero, erabilerari begira, dudari gabe, hizketa teknologiak ezagutza eta sintesia teknologia horiek aplikatu daitezke eremu askotan, eta eremu horietako, gehienetan lagundu dezakete, bain zuzen ere, arazoak dituzten pertsonei, ez? Bai, entzumen urritasuna adibidez, ezta? Eta gaur egun izan ere, okerrez banago, baditugu proiektu batzuk, pixkat, helburu horrekin. Hori da, irisgarritasuna bermatzea. Kolektibo hoiei laguntzeko ezinbesteko teknologia dira. Eta gotea euskerako, hori plus bada. Adimen artifizialaren alderdi soziala, hau ere.
dakizuk zerbait gehiago aipatu nahi duzun, Xabier? Bueno, besterik gabe nik ere uste baloratu beharreko kontua dela, eta ate asko irekitzen ditu horrek. Azkenean ahotsetik ahotserako itzulpen egiteko aukerare gaur egunean ez, oraindikan, baina nik uste etorkizun hurbilean posible izango dela adiskide txinatar batekin bideokonferentzia hitz egitea bakoitza bere hizkuntzan, ez? Nik neuk esan dut adimen artifiziala ez dela jainkotu behar, baina iruditzen zait hori esatea badagola. Prebizio bat egin, eta esan, urte batzu barru hori litekena da behintzat, eta ikusten da aukera teknologikoa badaudela horretarako, ez? Hori uste dut orokorrean gizakiaren bizi kalitatean hobekuntza handia dela. Beraz, ez dezagun ere ikuspegi negatiboa eman, badaude hobekuntzak. Gaur hemen entzumen arazoa dituenak, kaso saioa, ez dakit, esango digute gero zer moduz portatu gean eta zer moduz gure ahotsa ondo jasotzen den hor gero hori ezagutu eta automatikoki testua sortzen du aparatu horrek. Ez dakit zer esango digunik horrek, baina gutxinez, seguru zerbait jarraitzeko modua behintzat izan dutela, eta nik esango nuke zerbait baino gehiago ere bai. Eta, beste adibide bat jartzeagatik, gu momentu honetan Europako proiektu batean murgilduta gaude, eta proiektu horren helburua da zeinu hizkuntza itzultzea. Teknologikoki konplexua da, ez da bakarrik hizkuntza teknologian edo hizketa teknologiak erabiltzea, irudiar erabili behar da, eta gainera ez bakarrik argazkia edo irudi estatikoa, irudi dinamikoa, eta noski hori ondo kaptatzea eta ondo itzultzea benetan oso ariketa konplexua da. Orduan nik uste horrek denbora beharko dula, baina momentu honetan era hortako lanak egiten ari gara. Ez beraz, oro har, teknologia hauek bai egia da ekarri dezaketela aniztasun funtzionala duten pertsonei begirako hobekuntza nabarmen bat. Eta, nik uste hor dagoela, ez? Gakoa, ez da dila bakarrik erabili ikuspegi monetario edo irabazi asmoarekin, baizik eta orokorrean pertsonen kalitatea eta pertsonen bizi baldintzak hobetzeko, ez? Eta uste dut, gizarteak ere neurri batean hor presioa egin behar dula, ikuspegi hori indartu dadin. Bai, berdintasunera bidean, edo aukera berdintasunera bidean. Noski. Eta horrekin lotuta, igualen aipatu gabe gelditu da European Language Equality proiektua, hori ere berdintasunera edo aukera berdintasunera begira, pentsatzen dut. Bai, aurreko interbentzioan esan dut, 2018an Europako Parlamentuak onartu zuen deklarazio bat, nun esaten zuen aro digitalean Europako hizkuntzen berdintasuna bermatu behartzala. Deklarazio horre balio politikoa handia zuen. Badakizue Europan, hor ere korrontea daudela, baina orokorrean hori onartu zen parlamentuan, eta hortik eratorri da European Language Equality proiektu hori, ez? Proiektua berez da azkenean azterketa bat, da proiektu horren emaitza izango dira txosten batzuk, nun batetik egingo den egoeraren diagnostiko bat, alegia ikusiko da Europako hizkuntzek ze baliabide teknologiko dituzten, eta hortarako ja lehenbiziko txostena dela gutxi publikatu da, eta ondorenean nolabait proposatuko da bide horri bat, hizkuntza guztiek, tartean baliabide gutxikoek ere, izan dezaten aukera nolabait aro digital honen tren horretara igotzeko, ez? Horretarako proposatuko da besteak beste azpiegitura teknologikoa sortzea, eta azpiegitura teknologikoiek nolabait eskaintza oparoa ematea hizkuntza guztiei begira, ez? Orduan, espero da, eta hori da momentu honetan behintzat, Europako agintarien gandik jasotzen den mezua, hori izango dela etorkizuneko inbertsio arlo estrategiko bat, eta neurri batean horrela helburua da bermatzea hizkuntza guztiek izango dituztela baliabide hauek. Gaur bertan eginda linguatekeko workshopa, eta horre presente zeuden
Euskaldunak, gaurko saioaren nolatzen motoreak, baina tartean bat zeuden aragoiera lantzen dutenak, oksitaniera lantzen dutenak, katalana lantzen dutenak, okerrezpanago hiek ez da, Itziar? Bai. Bai, uste toi ez zirela. Beraz, ari gea, eta gure esperientzian, egia esan da tokatu zaigu, munduko hizkuntza gutxituek azaltzea zein ibilbide indegun guk ez. Egia da, azkeneko 10 urteotan asko aldatu dala guke aurretik egindako ibilbidea ere, baina, neurri batean hortarako gaude, gudaki guntxo hori, bestei ere erakusteko edo behintzat partekatzeko besteekin ere. Bai, eta ondo iruditzen bat zaizue bukatzen jongo gea, eta gustatuko diretzeke galdetzea gaur hitz egindakoarekin, ea laburbiltzeko ideia nagusiren bat esan nahi duzuen. Bai, nik esango nuke hizkuntza teknologia sozialak garatzeko egiteko urratsak ematen ari gehala, eta misio hori ezin degula utzi merkatuaren esku. Oso ondo, eskerrik asko, Xabier. Zuk aipatu nahiko zenduke ideiaren bat? Bide beretik. Nik uste esandako adimen artifiziala hizkuntza teknologiak ez direla iragankorrak izango. Kontua ez da moda bat eta pasako dena, hau gure gizarte ereduan txertatuko da, gero eta eragin handiago izango du, eta garbi dago euskaldunok geuretik sortu behar ditugula tresnak. Beraz, besteak horreongo dira, baina geuk hori herri erronka gisa hartu beharko genuke, euskaldunon hizkuntza eskubideak eta bestelako eskubideak ere bermatuak izan daitezen. Mila esker. Nik ere gogoeta bat luzatu nahi nizueke, alde batetik gustatu zait Xabier Arregik nola esan duenea adimen artifiziala ezote den al guztiduna edo ezin dugula hortan pentsatu ez da, baina gustatuko lidetzaiak azpimarratzea euskarak adimen artifizialean duen tartea, presentzia handia du. Euskara esango dugu sano dagoela arlo hontan, hizkuntza teknologietan, eta ze esanik ez, aragoieraz ari direnei edo oksitanieraz ari direnei erakusten ari bagara eta bide horri bat lantzen laguntzen ari bagara, ordunik hausnarketa hori luzatu nahi nizueke, adimen artifizialean oso sano gaudela, eta euskarazko hizkuntza teknologiak aurrera doazela, eta guk behintzat jarraituko deula lanean, ez da? Espero dut, bai. Beraz, gure partetik, eskerrik asko, hemen egoteagatik, eta arratsalde hau gurekin pasatzeagatik. Gaurko solasaldiak, 5. solasaldi honek izten du nolabait zikloa, aurtengo ziklo hau. Bihartik aurrera nahi baduzue eskuragarri izango dituzue Luiarren YouTubeko kanalean bideo guztiak. Eta eskerrik asko, Usurbilgo udalari, aukera emateagatik, solasaldi hauek antolatzeko, Luiarri, eta mila esker.